bertze gauza bat gogoan izaten duna jendia da, zer errantzuen han Martin Zabaletak. Ez da gizu gaztegi, hautezezaren hori... Trusteo da egitela. Gore Euskadi askatuta, gore Euskadi antinuklearra. Eta horren froga badaukat hemen. Kambio! Ez da getxi hango zen. Eta aukera izan behar dugu Martin Zabaletarekin zuzenean hitz egiteko. Ez da erraza, Komunikabidei ez die elkarrizketeik ematen, eta ez da erraza. Berrogei urte pasa dira Martin Zabaletak Everesten gailurra zapaldu zuenetik. Eta ordudanik mendizaletasunari eutsi dio, 8.000 metroko gailur batzuk gehiago ere egin ditu, baina Euskal Herritik urrun bizi da. Ameriketako estatu batuetan, Montanan. Martin! Kaixo, egunon. Zer modu zabiltza? Mendizale oraindik? Hemen esango dizut, oso ondo nagola. Mendiek inguruan, eta denetin daukagu hemen, arroka, izotza, elurra, eta bueno, kondizio guztia dauzkat, mendian jarraitzeko, hori da. Bueno, aizu, Alex Sarduirekin gaude hemen, kontatzen ari gatzaio nola izan zen zuen balentria hura, ezta? Everesteko gailurra lehenaldikotz zapaltzearena Euskaldun baten aldetik, eta gelditu gara, hortxe, gailurretik oso gertu zeundetela, pasanten bat eta zu, baina oso ahul. Erranen diguzu mesedez nola zen goizura? Deskribatuko diguzu egoera? Goizian atea ginen, baina aldeitu ginen Everesteko tontorrea arratzaldeko 3:00. Iora izan zen oso gogorra, nola hilu ginen oso mantzo, gu hilo ginen oso mantzo, orduak mantzo zikoazten, doenik egualdean nahiko polita zegoen, eta ala aldeitu ginen egoko tontorrea, 8.000 metrora, eta handia egualdea pixka bat aldatzen hasi zen, lainotzen, eta hemen ja ikuste genuen tontorreko ertza laino tartean, baina oso impresionante, bilurgarria, claro, laino tartean ertza hori da oso zorrotza, eta pasanek ja gua ikusi zunean bildurtu egin zen, bera aldea joan aizun, eta bueno, diplomazi pixkatekin, gora aldea jarraitu genuen. Ez bere gogoz, baina, bueno. Eta ala sase ginen, pasa genuen hilariko pasu hori, eta handikan aurrea ja nahiko errezagoa jarri zen. Eta, bueno, azkenian aldeitu ginen tontorrean. Zerbait ikusi genuen hola tresna bat, eta bihurtu zan, tripodea, ez? Eta behin gailurrean, zer da burutik pasatzen zaizunat? Eta bakizu, emozioa, poza, desarkadak, pozik, tontorrean egotea, ez? Eta gero raidua jarri, nire laguna hiri, espedizioko laguna hiri esateko, ja tontorrean iritsi ginala, eta guatu nintzen, Euskal Herriko lagunak eta burua Euskal Herrira joan zeidan, klaro. Gero beste gainentzekoak, betiko oiua, ikurriña zabaldu, eta egia esan ardazkiek etzaizkien atea, kamara gitzuna ondo funtzionatu, ardazkiko kamara, baina toma bat hartu nuen zineko kamarakin, 16 mm-ekin, eta, bueno, zerbait atean zan. Talde batean zindua zen, eta horrek erran nahi du helburua komun bat zenutela, zuentzat oso importantea zen ikurriña gailurrean jartzea, ezta? Urte horiek nahiko gogorrak izan zian. Euskal Herriak hartu zuen Euskal Espedizioa Everestera, bere estandarte bat bezala, ez? Jarraitu zuen bertatikan, espedizio zan berea bezala, ez? Eta
pozina hortaz, ez? Hemen aia ospatzen, pues, ogendala 40 urte jo dola Everesten, baino egiezan, nik uste gogorapen, omenaldi bat, beharko nukela, pues, falta zaigu lagunak, ez? Hor, 40 urte horta, pues, lagun horiek, pues, joan zaizkiu hemendikan, ez? Pues así, pues, Ricardo Gallardo, José Urbieta, Tacolo, Emilio, Javier Herro, eta, bai, ospatzen egia, baina baita ere izango litzake omenaldiat falta zaizkiun lagun horiekin, ez? Eta, hola da, ez dakit, gauzak asko aldatu dira, ez da hemen. Ez gaude hemen festa iteko mor, claro, Mil esker, Martin, eta segi bizkor. Agur. Bueno, luxu bat izan da, ez pentsa, ez da inerraza Martin Zabaletarekin hitz egitea, Ez.